Aitor semea eta Unai aita, zarete. Aitor, aitak usten ez zizun arren, moda-modako bideokontsola erosi zenuen zure aurrezkiekin. Zu baino gehiago erabiltzen du berak. Naizta etzen nuen nahi, ninen dila ari, begira jozu ondo, zure buruari. Sala erdian jarrita, zaude adi-adi, kea irteten zaio, PlayStationari, kea irteten zaio, PlayStationari. Aita batek badauka, babesteko zenik, niola ikusita, zuk ez hartu penik. Ez pentsa buruantzat, hau ainana denik, zuk ez erabiltzeko, erabiltzen detnik. Zuk ez erabiltzeko, erabiltzen detnik. Nolako artea ta, nolako abaila, bistan geratu zaigu, aitak daukan maila. Beti joku berdina, gainera ez zaila, ta oraindik ez du pasa, lehenengo pantalla. Ta oraindik ez du pasa, lehenengo pantalla. Nola hasi zeran gaur, hemen jotakian, ez det pasatu baina, zuretzat kaltian. Lehenengo pantailakin, ni utzi pakian, ez tezu erabiliko, hau pasartian. Ez tezu erabiliko, hau pasartian. Ba orduan nik dizut, gaur erakutsiko, horrek bi mando dauzka diot nerekiko. Soluzioa hau da, behin eta betiko, biok elkarren kontra, jokatuta kito. Biok elkarren kontra, jokatuta kito. Aitarekin ibili, nahi luke obretan, joku gutxi ditugu, famili pobretan. Ez nuke ibili nahi, joku gogorretan, lehia gauza txarra da, edade horretan. Lehia gauza txarra da, edade horretan.